Goizeko bostetan eratu dira lehen piketeak Laudion, Guardian eta Jala Bidrio lantegien sarreretan. Maderas de Llodiora joan dira gero grebalariak, lantegi barruan sartu dira grebaren aldarria zabaltzeko. Lideleko sarrera denbora tarte batez blokeatzea lortu du piketeak. Grebalariek barrikadak egin dituzte industrialdean barrena trafikoa oztopatzeko. Tubacexen eman diote amaiera goizeko lehen txanpari. Gazte greba komiteak bere aldetik Laudio institutuan egin du piketea. Kale jira informatibo egin dute gero grebalari guztiek herriko saltokietan barrena. Establezimendu gehienek ez dituzte ateak ireki. Goizeko txanpari amaiera emateko amaiketakoa egin dute herriko plazan, hiriburuetako mobilizazioetara joan baino lehen.